Bediako andrak bizitzaren ardatzean. Gaur egun, berezkotzat hartzen dugu andrak eta gizonak eguneroko zereginetan batera edo bardintzu agertzea. Baina hori ez da beti holan izan. Etxeko andra berbeak beste sasoi batzuk dakarskuz gogoramenera. Ume partidea ukiteaz gainera, euren ardurapean egozala etxeko zereginik gehienak. Umeak hasten eta ezten, etxeko zaharrak irribarrez jagoten, hortuan eta soloan atxurren, eta hori gitxi balitz, beste hainbat eta hainbat ohitura eta zeregin. Eguneroko errosarioa esaten, zenitartekoak hartu emonak jagoten, hile eta zereginak beteten eta zerrez. Gure etxeko andrak, inoren alaba, inoren emazte eta inoren ama izan dira. Zeregin guztiok, inongo arrokeria barik bete izan dabez, zintzo eta isil-isilik. Etxetik kanpora be egin izan dabez behar mota batzuk. Inude zein kriada, bendejea plazan saldu, maistra, dendari, tabernetan nekez sartzen ziren arren, taberna gehienetan andrak egozan zerbitzari. Ezkon aurretik, fabriketan be behar egiten eben, dinamitan edo Josefinan kasurako. Andraskoen zereginak familiari lotuta egotean, ardura handia hartzen eben familiako, herriko eta heziketako baloreak transmititzen. Sarri-sarri, eurek erakutsi izan deutze umei, beharrak egiten, otoitzak esaten, zer dagoan ondo eta zerrez bereizten, kantuak eta ipuinak kontetan. Ata guztibe, horreri etxako baliorik emon izan. Ez dago historiako liburuetan, herriko kroniketan, eskalei zendegietan. Olangoetan, etxetik kanpoko erantzukizunak eukidabezanen izenak agertzen dira. Gehienetan gizonezkoenak, aginte eta arduralekuetan gizonak egon izan diralako. Andrak gizartean leku eta ikusgarritasun handiagoa hartuala, euren zereginak eta beharrak be agiriago jarri dira. Eta ez hori bakarrik, orain balioa emoten jake, eta holan, andraskoen lanak, ardurak eta jokabideak be ondaretzat hartzen dira. Gaur lehen baino gehiago. Bizitzaren eskutuko ardatz izatetik, ondare horren protagonista izatera jagi dira. Bedian bertan, geure neurrian, aldaketa hori agiri-agirian bizi izan dugu. Horixe ikusiko dugu herriko jenteak berak esan da, belaunaldi ezberdinetako personen lekukotasunaren bitartez. Zuek barazada egon orduen beharren bardin, ez, Margari? Bai. Behar fuerterik ez, Jagonit ezintien. Bai. Janean eta bebai? Agindu bez, niri gizonak behar fuerte iten, Eta gero umea jaiota gero bebai? Bai. Oin baino gehiago. Oin atotan, kanpora urteten deri bordun sortzigunean, Umeak etxean eukidosoz, Margari? Etxean jaio dire, honek amaia eta etxean. bi. Da batan bat etorri jatzun laguntan, parterea edo... Bai, medikue, parterako. Bai, Don Álvaro, ez da itentzutea bateko zu, galdakokoa. Da, bigarrenagaz, domek izin zen, da galdakon medikurik ez. Da Don Jose defuntue. Eta gero etxeko familikoak eta lagundu. Bai. Margari, zuek zen bende barra bezin zarien? Sei. Da zuek amaia? Bi. Hor ja... Mitu. Betixu zulengo altaketa, Betixu. Zezuk zen beteko osoz? Bat. Ni papakarrek? Sei, bi eta bat. Betixu, Betixu. Hori izan da nahiko generala? Bai.
Bai. Zuen denbora normala zan, 6-8 amak. Normala zen. Bai, bea, oin. Gero ja honik eki orduen, ja normalagoa zan bi edo lan izitea, ez da, bi hiru. Familiepe asko kambia dire ez da Begoña, zuen zen bende barra basarien. Hamar. Izin gara, hamar. Bi jaiokeran hil zizen, da, hamar. Oin gauz, hiru. Da zu Luis Carlos? Gu bi ginen, bi gara. Eta Jon? Ni bakarra. Ni txeko bakarra. Zer bende barra izan zarien? 16. Da, esetu, no, pues, eta zen, eserak, no. 13 nebarra izan zetu gintzen hori, ezak hilden zirean. Zu eguzkine, zer bende barra zarien? Gubi, nitxikarra naz. Zu Maialen, zen bezarien? Bari, izitzen lehenko zera gure denporan, bizimu bastante gogorra guruzokaz. Oin kontu duten dago. Segaitik? Ba, ordue, zorineko ordue, lehenago, erromeri esan oingo modun bez, da, jabonen behar, esan orduen ez telebiziorik ez bez. Eta gogorra segaitik, gero... Asko begitu behar ordu ez jo eta holan horrek, ez, kastigue, gehien guruzoi kastigue ez. Kastiguen, por ejemplo, irian batu de holan zorrontza, igual, pelikulu mote guztien dago, de lujo, Joaten gintzen, igual esan baliko izabele baina, fuera. Ez, aite niri, aiteke hori izaten bazegoen, bale esan. Ama igual zapatia eta zapatia, baina aiteke inoz bez. Batena zarratu zen, eta akorten azmai egin zela, pum, eta como, vamos, artez, izita jaten. Baina inoz bez. Aite bai, respetue bai, baina aite eta amari, Eta etxera etorteko ordue ipini, edo hau inbia da, edo egin duten ebana, eta zein zan geha. Ama, beti, aiteke, baina igual urtetako juergan bebai, amari lehenko eta ama esatazten, aite gana. Eta aitek esaten dutxun, amak esaten dugu, azkenean, ama gana beti. Aitor, zuk egiten dozu, eta no? Aitegaz. Aitegaz egiten dozu. Eta zuk egiten dozu, aitek egiten dozu zuri, eta zuk aiteri bebai. Bai. Bai, hori gauze bada, lehenago hori ezin zanein, ez da? Bekaro, gaur egun, berak aitegaz egiten espadeu, eleuke ingo. Dauden bai guztiz galduko litikela. Igual aiten tratamientu edo harremana igual ezberdin esan lehen bai eta oin, ez da? Zuk eguzkine irten dozu aldea edo... Ez, bien artean, nire edukazioa bien artean. Zer egin, respetua ez bien artean. Ez egunekin nolan amazara eta gehiago. Bai, bakotxa bere estiloan. Beste aizili begin. Bai. Una miradita, mirade izin zen, terriblea, baina aurrinetik, Ama igual zarate gehiago. Bai. Baina ez bere holan geuzek ezateko edo ikasteko eta bien artean. Oin pentsetan dozu eguzkine, guraso seme-alaben artean beste erabateko hartu mona dauela? Bai. Zetan pentsetan dozu? Nik beti eukindu konfiantzazko etxean, beti izose pasetan maia da, ni beti aite eta meri, beti, dana zoaz kontetan, baina ez bai, desberdina da. Tema batzuk ezin tabu. Osea, el sexo da holango gauzek, horrek berbak, eso era mutizka, horregalo gauzak ez dituzu berba etxean egin. Baina on bai, oin nire alabakaz, lehenangotik, hori gauzea, normala izin zen. Da, etxean ba igual beti jantzite, edo beti tapeute, da holango gauzekaz bai nik respeto asko kindot. Eukindo konfiantza, baina hori respetoa. Oin igual urtetan da kuartutik sukotadorea eta farkakaz da aite handik eta honik enean, aite deko zu aurrean. Da desberdine, bai. Hori ze, bai, oin bai. Berbaiteko... Da, berbaiteko, ama zeurek badaki ez, zeu gure bada begizan etxean, bardinde zelango gaia izan. Gero, etxeko ardurek eta holan, zure denporan, Andreak, vamos. Bai, gizonak ezelak, zerez. Gizonak lagundu bez, osea... Igual txaitueko zite gongo zan, gizonak etxeko beharrak itean? Bai, lotxa, ni pentsa uste dut, ez dakit,
Ze behitizu, ni aurdun, ni oian egon nintzen, aurdun de. Eta, klaro, indoztenean, ezagutzen, jan behar deu hau, ze nik problema ekuin dugu zen. Eta joan zan Begoña gana, Arrabea gana, zuaz den dara, da erosizu hau, zezan dozti hau jan behar deuela. Eta behitu, den diagon zan behan, baina izin zen danak berdin, ez bat edo bi, danak igual. Izin zen, daulan dala, bai. Oin adibidez, rumean ardurea be, nidekot gehiago, ez? Eta erropak zer erosi bardan edo zer, edo erosketa piteko, baina nire zegarrape adibidez sukaldea berak egiten da, berak ni baino hobeto ganera sukaldari buruz, bazkarita egiteko orduen. Eta enkamio nire etxean ama da egiten duguena. Nire egite, arrutzea pregidu bai, baina los askorik ez, bete egon da ama. Enkamio hori, uste hori nahiko banatzen dela. Asteburutan bebai etxea garbitu bardan orduen, nire zenarra egiten da, nire moduen. Dorinik nire etxean ez dut ikusi. Hori ja generazio batetik bestera ja aldatzen da bi. Da zure zenarrak nozik hasi da hori, zugaz eskondu eta gero, ala lehen hau bere etxean? Lehen hau bere etxean bere egiten zuen, baina gitzi. Azkenak egiten zuen ama-mabe beragaz biziten, da ama-be bai, da arreba bate nagusia, orduen azkenan nesken gauz iziten zan hori lehen. Berak bere etxean igirri deu, berak bere etxean egiten zuela beti amamak, amak edo bere arrebak. Baina, en cambio, nigaz dagoenetik, ja bion gauzea da. Ez dakipada biok lanean gauzelako edo ja egoera aldatu dalako edo hori, baina orain gara ondo ikusite dau. Ez harik normala dela gizona peseo zer egitea etxean. Zu tabernara eta joten zinen? Tabernea, gizona nahi zizena. Tabernara sartuz gero. Fulana tabernara sartu nahi gero. Gizona pai? Bai. Baina urteetako orduen edo lagunekaz joan eskero edo gero etxera bueltetako eta hori, bardin neskak eta mutilek... Nire gaztuten pora? Bukareina gotor behar. Ziri baino... Nire gotor behar zen. Tabernara? Tabernara atea eta lotu. Tabernara sartzea pekatu zen. Pekatu zen. Da tabernara mutile sartzean ziren. Mutile sartzean ziren. Nesken inguruen zoritxarrez zelango arazoa dagoen, ez da. Hori bai da arazoa, nik pentsetan dut, gure sasoian kasi arazo hori txikiagoa zala gaur egun baino, hori be kuriosoa da. Zebitu gu ondino ze generaziotik gatozen eta, ondino andraskoak eta alde hortatik guk ez gindu nukiten hainbesteko bildur eta arazo holango guzek pasetako, ez da? Eta, gaur egun hori da arazo itzela, Eta hori ez dakit hor zer paseuden, ze hainbesteko askatasun eta ez teki zer, beste alde batetik, gizonezkoak eta ze gazteak diren euren indarra eta nesken ganean ez da eragiten deuriena, eta niri horrek bildur handi emoten duzte, Etxera bueltetako gauzetan mutile badire, igual guraso apartetik igual dauz tranquiloago ez, bai neska padire, beti aldiakia pasau aldagon biolazioan bat, edo zeo zer alda pasau, eta hori, eta gu joten garen lagunek hiru bizi gara bloke bardinean, eta ez dugu egiten problemari, joten gara hiru batera, eta joten gara, beste batxutan paseako lagunen bat auki, egal arian eri laguntako, da etorten gara arian eri laguntan etxera, bakarrik etorri ez egiten, hori bai irten da igual mutile eta doneska izin, diferentzia. Ez dakigu zeraititan, bardin izan dago ditik, baina normalean, moskorra normalean mutile gartxean duri, da neska formala bak iziten dire. Da, adibes, etxera egiteko orduen, mutile betiteko, ez dakit, libertade geha, gu betit horri gara danok ordu bardinean. Zedan etorten ginen batera. Igual neskari aterain laguntan gauntxien. Zuek kasureko urtetan dozue neskak eta mutilek eta batera, eta etxera joateko ordu eta holan bardin edeko zue? Batzuk beste batzuk baino gehiago. Igual neskak dekogu igual apurbekitxia mutilek baino. Mutilek dekozia apurbet mangantza gehiago. Bai, irten dozu horretan. Nire kuadrian bai. Mutilek, neska batzuk bai, baina mutil gehien atekozie igual zazpirek edo sortxirek dire normalak eurentzako. Eta zuek apurbe kontroladu hau. Bai.
Zuen denporan, por ejemplo, nobiotan edo holan asteburu bet pasetan joan, eskondu barik egon ezkero edo ez eskondutea, eskondu barik alkarregaz biziten joan. Era horretako gauza ja zuek bizi izan dozu ez normal edo ez hainbeste edo... Nik edot bizi hainbeste, baina igual da ez gizartan ez zegoelako txartu ikusita, baizik eta etxean. Azkenean nik bizi nazen etxean, beti zinde nahiko religiosoa. Gauden, bizi izan gara, titi bizi izan da nik gazetxean, eta amamatitek azeko dugu harreman asko. Orduen nik ez dakit bada, euren pentsamendu egaitik, edo ena respetuaz edo zer, beti izan dugu hori, lehenengo eskondu, gero bizi batera, gero ume euki, baina ez eskondu baino harina joatea bizitzen. Eta oportan joatea be eskondu baino harina ez egoan ondo ikusite. Eta ni hasi nintzenan nire senarragaz, oindala kasi 19 urte, lehenengo urtean joan oporretan, urte bat neraman jaberagaz, Kosteiatan, konbentzitzea etxean, pilo bat. Eta oin maianen ikusten duzu, zu ondino, ez teko zu eskontako edaderik edo asmorik, baina inguruen edo igerten duzu, holan, jentea eskondu egiten da, edo ez da, edo... Osea, ni ezetan dutenak ez dauzie gure eskondu. Osea, jentea eskondu bai urrunean, osea, 30 urte edo ez eskondu. Baina alkarregaz bizitea eta hori, bai normala da eskontzea bera baino. Osea, askotan zauz biziten pio batera edo deko zuzumeak eta zauz eskondut eta nintzako da normal, osea, berdin de. Eta zuek etxera gurasoenera eskondu zintzien? Bai. Hori be normala zan, ez da? Gurasoenera... Claro, nebak ez eurin guru zinde. Nebak kanpora eskondu zirean? Bai. Eta zu gure zeinez? Etxean. Zeu gure zenduleko, ala? Ez, pentseu ninduen horretara zek da. Amak eta aitek ez eurin guru zine kanpora eskondu niten. Eurik jakuteko, gero ez dakizu. Baina ez dut inok estaten behar umea zein du behar duz, eta ez dakiz gaiti, andraskoen papela mugunen boten da umea zeintziarena, ez da? Edo nagusia zeintziarena. Josten ikisten, hori bai. Aziten zinen 12 urtegaz. Eta horrek egiten ziren, gero etxeko andraona iziteko? Bai. Hombre, por supuesto. Bai. Jostea, jana, niri amak ezagozten, eskondu nintzenean, behituela batzue. Gizonari, ondo esan, erropa prepareu, han oian ganean, da bazkarien maien. Da, joaten bazar, oiak izu zitxite, oinde. Eta fregeu ebe bai. Eutzek enduko zu aldozunean, hori ezagozten ama. Baina gizonari, dana prest ondo da txukune. Ni sartu nintzen beharren, 4 peseta da 8 zentimugaz. Da, urte nagoen beharretik, 10. urtean, 10 pesetagaz da 8 zentimugaz. Eta 10. urtean urten zendu, segaitik urten zendu? Eskontako. Zeu gure zendun beharra itxi edo... Ezke orduen esan txegitan, egon zen epoka bat, segita brina. Baina gero kendu eurie, zeuren izten ja segitan. Zan inbiazan. Eskondu orduen urten inbiazan. Hori holan zan da negorrez edo. Etxerako, etxeko lehak egiteko. Da, Amaia hasi zanean kartera beharren eta holan, normal eretxe izan zen ondo hartu zendun, ez da? Segidu, nire behar egiten. Baina beragaitik, beretzako behar modure ondo ikusi zendun. Ondo, ez ba? Ondo, bai. Nik etxean ez dut eukin inor arazorik, ez dozti esan zelango... Gero eskondu zinenean beharra iztea pentsau zen? Ez. Además, ez da lan bat niri guztia eta beti. Deko aktibidadea. Zauz kalean, zauz jenteaga, zauz pilo bat jente ezagutzen dozu, eta niri guztia bin jata beti. Ez beha pentsatu ez. Eta gizonak fabriken beharreite horien? Bai. Fabriken. Bai, beti.
Da Andrak etxean, zenbe biderrez amagaz behi buztertute solora joanaz. Danoko lantxek ibili gintzen, da lantxe dela eta ibili. Bilbon egon zen artesi ofizioz. Dala joaten ziren ofizialak iten, ez daite, formazion profesional muduen, danoin muduen, arot joaten ziren, da akademire. Mutileri lantegietan be, ordan duite hotzien igual joateko ikisteko eta hori, Nire nebea, Mario izin zen elektrizistea, da ibili zen, iten. Eta neskak ez. Nekez hau ikiste horien. Ez ebez, neskak ez ebez. Neskak 14 urte arte eskolan, da gero beharren, da okrigeda o beharren edo da norra. Behar bardinean, Behar bardinean bere gizonakiak. Gizonakiako bat hori nondar baino. Da beharreten ginduen bardin. Sarriten, jardak esataz izan, gehiago ari baino. Segiten ginduen behar, desta joazeak tarifat. Da, klaro, atara gure, kotxuekia, bero urrugunean, bajatutu zuen tarifea eta akobarra menos. Idu bazik itxeo. Lehen Andrak ez eben eukiten hainbesteko libertadea eta gaur egunean azkenean igualidadea da, estatuanetan bardintasune, baina zikeran biek lan iten dozu, biedeko bere puntue, gaur egunean izan aldabe bai, ez eukitea inorbezetan eskea edo gizona, zebe bai gizonak gaur egunean itxiten deurie beharra umeak azeukiteko, ze gaur egunean bardin den hor. Baina lehen iziten zan, Andrea etxera joaten zana, eta gaur egunean hori bai aldatu de. Eta Osasoloko eskolan norarte ikesi zen du, batxillerrera? Bai, amaitu neuen FP, batxillerra, da gero handi neuen sekretariado, lehen sekretariado edituten zen. Oin, beste izen bateko, baina, bueno. Zuki sekretaria hori zen duen Sansolon bertan? Ez, Bilbon. Da, orduen neskantzako urtenbide nahiko generala zan, ez da? Bai, asko, bai. Ni Usansolon ibili nintzen kuadrilegaz, edo magisterio, edo sekretariado, gehienak nik usten dut, ingindule, Aukera eta note gauz bardinek. Baina ebez, ni aurre eskuntza ikasten nau, da dauz 70 neska eta 3 mutil gauz. Orduen, ikusten da estirela normalak. Da gero dekoaz lagunek ingenieritza egiten, eta dauz, 1 mutil da 3 neska. Orduen, badauz, karreratxuk neska egiten duzena, eta ez da txun mutil egiten duzena. Leku batutan Andraskoa ikustea kostein da. Ez ematen, aguazile, ez? Beti xinde, aguazile talako duze, gizonezko. Andreak ezin deuela alako lekueten egon, estekola, ez dakit, inderra, edo estekola ez da izan ez, eta horren, gero apurki ikusi dugu, ez hori, ze Andrasko egon da txofer, ze Andrasko egon da autobus girari, ze, hemen, kamioia enbeste dugu, ez dugu, bai, autobusetan ikusten dugu, hori egotan zen, Andrasko autobusean eta barez. Horren, gaur egun guztiz normaltzat hartzen da. Naiz eta guztiz be, igual alako lanpostu importantetan, entre comillas, asko egon, baina ez hain errez ikusi ez da. Eta da azken baten, banku baten zuzendari, edo ez dakit, bestea, herrietan alkate eta hori, Andraskoa gatxinetik, eta epaile eta hainbat, ezkek izan, danean dago, Andrea. Lazeke, igual ez da hain nabari ikusten, ez? Bai, Bizkaia mailan ligea dau, baina arazo handiek dauz gaur egun be futbolean esataterako futbol taldeak egiteko, nesketan. Naiz eta asko aurreratu da, eta dana neskak esan kirolera, alde batetik ez dakite eurek, kirolera, kirol batzutara gitxio gan ere igual, futbola eta apurbete gizonezkoen kirolak dire gehiago bebai, ez da. Begero gurasoen artean sarriten entzuten da, ze arazok egoten dire taldea sortuteko, eta esaten da, igual neskak eurek be, ez euri asko teritan, baina etxetik be, beti esaten duri, futbolean badabiz, euri egiten da, hotza pasetan da euri neguen, eta honik bakizun neskatxiek beti fintxoak edo,
Da sarriten gurason partetik entzuten dire holango komentarioak bai, ez? Orduen, ez teuri egiten, bueno, igual, enpeinetan dana edo asko guztetan jakonari aurrera egiten dau, ez? Baina afiziolar espadeko ez jako bultzatuten bez, egia esan, Amak zatuzten, kontutan neuki lana, umea, gaino batzar gehiago, zure zenarrak urrutegi txarra deko, zelan konponduko zara. Da zanen, bueno, lehenengotan joan nengoanaz. Laburte dire eta punteko naz. Ikusten moten, nazen ondo konpontzen umeakaz edo bai ikusten moten ezberdintasuna dekotera lagunen artean dela, gero dekotera bakia atzerantza, botatzea. Eta gero ja zenarra sartu zen apurtzu zen izate dutzen, dik ez noa politika gaitik, ez noa gurote politikan sartu edo guztien dako mundu, baizik eta bedian zeu zerreitearen, ez? Azkenan beti bizinez bedian, oin bebizinaz bedian, nire intentzioa da bedian bizitea bizi guztie, eta ni petxetan dut, azkenean hemen bertan bizi garenok zeuzatan parte behar dugu, ez? Zinegotzi bat izitea, da bakarrik etorte igual loiten bediara, ez bozu parte hartzen, berako aktibidadetan edo egunero ez bozu ikusten hemen zer gertatzen da, bezin duzu erabaki askorik bediari buruz. Ni guraso elkartean egun da nau. Eskolan? Bai, eskolan eta aurten institutuan bai. Oin aite asko ikusten da bai, ez dakit beharrak aitik edo, ez dakit bai, aitek asko ikusten dire. Nik lehenago, igual honen txikia zirenean gehiago amak ziren, ez da, edo eskola batzarrak egiten direnean, ez da, gurasoak azetolan ama asko, baina gero eta gehiago aitek ikusten dire, aite gizonezko gehiago dau, bai. Institutuan ben, hori aurten eta gero elkartean, elkartean egizan gizonezko bat egon da, hori bigeta, uste guztiek andraskoak izin gara. Baina, holan batzarretan eta aitek be bai, bai. Ez da dana, lehenago ninbetzat gehiago izten zen arlo guzti hori andraskoen eskuetan. Egi da, lehen zen duzune, txine baten dagoela Andrea sartutela izan. Papel batzutan edo lekuetan. Zerrenetan begiatu nuizti dagoen, komunia baratzen atxinetik ez ziren, eta nortu ziren andraskoak ez ziren. Ez da gizonezkoak egon. Ez hori bakarrik ospaksunek atxine bat ez ziren bedien. Irazola bedien dagoela hasi ziren, eta hemen hiru bikote egon ziren hori egiten. Jenteak ez zuen ontzat hartu eta horren apurke egun horretan jentea esan etorte eta horretik iratu ziren. Eta nortzuk dute ziren, edo bikotean egota gizon, edo handa lakarrik. Horren aspektu horretan, atxinetik dago, Andrea Zarrute, elizan. Claro, zelako lanak egiten, hori da beste gozat, ez da? Eta zelako erantzuk gizunak hartzean, ematen dutienak, bakarrak egin. Aspektu horretan, nik uste dute, almezik idan, atxinetik dagoela hartu. Abizena dela eta izan zen, nire zenarra ugari joaten dan taberna batera bazkaltzera, oin da 15 urte dolan, entzun eban bertoko gazabari esaten, zerme alabari pinotzela lehenengo, Andrearen abizena, da gero bigarrena gizonan. Orduen ni ordu behitu nintzenean, ez agozten, zer deritzo zipinten batzuk lehenengo nire abizena. Lehenengo zure abizena eta gero nirea. Da gero hondik atara dozu, entzun dedekot eta jentak egiten dugu eta ondo iruduten jata, nik uste igual gehien bat dela, berak dino igual Andrearen garrantzie baloratzea, azkenan dinozu, bai umea biona da, baina aurdunaldia amak darama. Da gero erditzeko momentuan bai, garrantzi asko gehiago deko, aman postureak gizonan apaino, zean erditzeko momentuan bai, sufritzen duguena ama da, eta arriskuen jartzen dana bai, amaren eta umearen bizitza da. Hoi hasi gara danok baloreak edo balioak lantzen, azken batean hori galtzen joan den asunto bat zen, lehen norbaiten ardurapean emoten zen, eta antza izara askaran ez etorten, eta berro da lehen katekezia edo horrek eroten hemen horrantza, hori ere galdutzen joan da, horren hasi gara barriro eskoletan balioei importantzia emoten importantea direlako, eta azken batean beharrezkoak gure bizitzan aurrera egiteko. Nik uste dut hori gauzek, momentu batean, Eliza edo esainguruak lantzen ziren. Ondo, txarto, alako baina zikiran, komentatzen zen, eta gauza horrek horregotan ziren. Gerora, izenezko aldaketa egon da gure gizartean, lehen egizan dana
joan behar zinen, beharrezkoa zen, bestela, nik ez dakit pekatu ez pekatu, baina, bueno, asuntoa zen, hortik pasatu behar ginela. Gero horrego zen, horren kontrakotasun bat, eta justiz kontrakoa gertatu zen. Horren, justo famili, nire adineko jentea zizena purbet horren kontrakotasuna da hortik urtetan atabar, ez? Eta seme alabak, ez direz ezi orokorrean eleiz mundu horretan. Claro, zerrakar guzti horrek, behar da, beste gauza asko ez entzutea bez. Eta gaur egun kontatu gara beharrezkoa dirala. Horren, hainbaten landu behar dirala, hainbaten ikusi behar dirala. Horren, papel hori gizarteko beste norbaitek hartu behar izan dugu. Eta oino orokorrean eskolak hartu dugu. Etxeko edukazioa, alde batetik, pentsetako beste era bat dagoen. Da gero bai oin sare sozialak egin derra asko hartxan daurie, eta hor dagoen jende importanteak egiteza dauzen gauzek, azkenean jendeak kasu egiten dotxie. Da jende importante hori ze jente da, ze eratako jentea da? Igual Instagramen adibidez, izena segidore asko, da igual ikusten badori zeo, zer deiten badori kritika uzio, zer igual jente gehiago kontzientzietan da, hori txartu dauela, eta jente gehiago kontrolututen txartu dauela. Azkenean da, jente gehiago mogitan dauenez, fazilegoa da bat emate kontrolututea. Egunkari baten, holan, erdi-erdien, horribiko erreportaje oso bat, 5 argazki egozan bertan, eta aitetu danak ite hori esan, idatzi ez da nahiten zan, mutilenak, neskanak, notzuk irabasi daurien, notzuk, emaitzak, danatrara, 5 argazki, eta 5 ezin ziren mutilezkoen irudiek. Eta niri horrek, min handien mosten eta idatzi neuen ganera, min, esan gure dut, ez da aldatu behar, ez da etxeko gauze bat. Osea, da gizarteko arazo bat, eta hori ez dugu ikusten. Eta idazten zegoena, nik, argazkien ardura duen ez dakit duen izango zan, baina idazten zegoena neska bat zan. Eta niri horrek guzek bai atentzio handi emoten duzti, ez da? Eta asko fijetanaz, egia da bai, igual, Baina, esan gure dut, orokorrean zer aldatu asko dekogu gizarte mailan.